ezoiko une latz honetan, ezoiko horrekontuak behar dira. Eta proposamen hori eman diogu Ramiro Gonzálezi. Hau da, inor atzean utziko ez duen aurrekontua eta behar urgentenetan inbertituz eta esfortzu berezi bat eginez. Bilduren iritziz, 4 eremutan zentratu beharko lirateke esfortzu hauek. Lehenengo eremua izango litzateke pertsonak zaintzeko eta babesteko 8 milioiko funtsa proposatzen dugu. Gizarte politikak indartu, hobetu eta zuzentzeko. Beste hauen artean, San Prudentzio erresidentzian 50 plaza publiko berri sortzea edo gizarte bazterketarako 20 plaza berri sortzea. Bigarren eremuan izango litzake egoera ekonomikoaren resilientzia indartzeko 15 milioi behar dira. Hor sartuko litzateke enplegua sortzea eta dagoena eustea, eta honetaz aparte, arreta berezia jarriko genuke erreskate moduko bat krisiak gehien kolpatu duen sektoretan zentratuz. Hor sartzen dira autonomoak, eteak, kultura, ostalaritza. Eta 3. multzoa izango litzateke sare ekonomikoaren birmoldaketa ekologikorako. Hau da, eredu sozioekonomiko, energetiko eta ekologiko berri baterazko transizioa sustatzeko. Uste dugu hau denare bai, egin behar dela toki autonomia respetatuz eta toki erakundeek krisi honi aurre egiteko duten gaitasuna indartu. Askotan errepikatu dugun bezala eta Bilduk eragiten duen esparruetan herritarren baldintzak hobetzen dira eta oraingoan ere horretara goaz.